Burdin Jaiaren lehenengo edizioak Meategi Museoa eta Udala antolatzen zuten. Jai hau 2 urteetan behin ospatzen da eta egiten da meatzariak gogoratzeko. Orain joango gara Meategi Museora eta galdetuko diogu hor lan egiten duen neska bati ea zer dakien Burdin Jaiari buruz. Kaixo, hemen gaude Lararekin. Bai, ni Lara naiz, Meatzaritzaren museoan lan egiten dut orain dela 9 urtez, eta bisitariekin gidari bezala aritzen naiz. Orain galdera batzuk izango dizugu, adibidez, noiztik egiten da jai hau? Burdin Jaia orain dela urte pilo bat hasi zen egiten, zehazki 2005 urtetik izan zen lehenengo ekitaldia, eta egitarau oso desberdinak joan dire egiten urtez. Eta zergatik egiten da jaialdi hau? Arrazoi printzipala bada hemen aintzinean meategi asko egin zirelako, eta naiz eta gaur egun meategietan lan ez egin burdina ateratzen oraindik mantentzen dira, eta hemen egon zen lan eta patrimonio guztia gogoratzeko asmoz egiten da. Eta urtero egiten da jaialdi hau? Berez, ekitalde garrantzitsuena udaletxeak egiten du 2 urtean behin, baina hau da, urte bat udaletxeak egiten du eta beste urtean Burdin Jaia festa nagusia egiten ez denean museotik burutzen dugu beste jaialdi txikitxo bat, eta honi deitzen dugu Burdin Jaia ez deitzeko. Azkenean ez da egin handia, ez da egiten herrian berez, egiten dugu hemen museoan, eta egitaraua askoz motzagoa da, baina ekitaldea mantentzeko, urtero egiten da. Eta jaialdi honetan zer egiten da, adibidez udaletxean egiten denean eta museoan egiten denean? Udaletxeak egiten duenean, antxe bai elkarte, bai udaletxeak parte handia hartzen dute, adibidez, Gaiartako Meatzaldeko Arregore Dantza taldeak partatzen du, enkarturrek, bai museoak, bai Gaiartako eta beste gure inguruko beste hainbat saltoki eta dendak postua jartzen dituzte, eta normalean hasieran goizean, larunbatean aurresku bat dantzatzen da, horrekin bat txosnak zein postu guzti hauek salmenta postuak irekitzen dituzte, eta gero egunen zehar musika giro polita, arrizulatzaileak daude normalean, askotan ere herri kirolak egiten dituzte, forja modukoak egiten dira bebai, baina berriz museoan egiten denean bada hemengo gauza asko txikiagoa, tradizionalagoak, jende gutxiago etortzen da, baina igandean adibidez egiten dugu txorizoa fragua alderantz. Eta euro batengatik museoa bizitatu aldu edonork, eta era berean trago bat hartu txorizo batekin. Oso ondo. Noiz ospatzen da jaialdi hau eta zenbat egun edo ordu edo horrela irauten duen? Normalean egiten da irailaren 2. asteburuan, eta bai larun batean bai igandean burutzen da ekintza. Eta zer egin garrantzitsu egiten da egun horietan? Badago adibidez, larun bat gauean egiten da Martxa del Silencio moduko ibilbide bat, Gaiartoko plazatik hasita, herri osoa zeharkatzen dugu isil-isilik hemengo biztanleok, normalean gure eskuetan eramaten dugu bela moduko bat, bai Gaiartako argi guztiak itzaltzen dituzte, bai musika funebre moduko bat jartzen dute, oroitzeko hemen meategietan hil ziren meatzari guztiak. Eta beste gauzaren bat egiten da? Baita ere, goizean zehar, bai larun batean bai igandean, badago terren moduko bat, bide berdetik abiatzen dena, eta bide berde hori aintzinean hemengo
trenbide ibilbide bat izan zen, Minealagarretzeko egiten zena, eta gaur egun tren txutxu moduko batekin bidaiatzeko aukera dugu, eta bai umeak, bai nagusiak, kolandiak daude antze, jende guztiak. Eta zure ustez zein da jaialdi honen momenturik bereziena edo? Berez, asteburu osoa, azken finean, ekitaldi hau oraindik mantentzea, kontuan eduki behar dugu hemen meategiak 1983 urtean itxi egin zirela, eta oraindik gaur egun oroitu ahal izatea hemen ume nagusi zein emakumeek egin zuten lan guztia, oso garrantzitsua da. Orduan, hau mantentzea eta hainbeste jende ikustea hemen asteburu horretan hona gai hartara etortzen, nire ustez oso berezia da. Eskerrik asko hemen gurekin egoteagatik eta hurrengo burdin jaian ikusiko gara. Zuri.